Haurtzaroko oinarrizko jolasetan, zientzia txikitatik hasten da. Betetzeak, pilatzeak, hurbildu urrundu mugimenduek edo gauza sartu ateratzeak ez dira jolas soilak, haurren lehen esperimentuak dira. Urarekin, arearekin edo blokeekin jolastuz, haurrak zikloak eta kantitateak ulertzen hasten dira. Dorreak eraikiz, grabitatearen eta egonkortasunaren legeak probatzen dituzte. Objektuak mugituz, perspektiba eta mugimendua esperimentatzen dute. Eta kutxetan gordetzen dituztenean, ordena, espazioa eta iraunkortasuna esploratzen dituzte. Askotan emateu hau kanpoan egiten dela, edo hemendik urrun egiten dela, baina ikustea ere bertan daukagula olako eredua guretzako aberasgarria. Eta bestetik ere, egia da fakultatean batipat lantzen duguna dela bigarren etaparako hezkuntzako bigarren etapara begira bideratzen dugu. Eta egia da denboraren gatik eta 0-3a beti hankamoz gelditzen zaigula, orduan osagarri bezala iruditzen zaigula 0-3a adibide erreal batek bidez eta gainera zer eta zientzia lantzen duen ikastetxe batean ikasleak etorri eta eredu erreal bat ikusteko aproposa iruditzen zitzaigun. Ni uste dela oso ez dela ikusten beste eskoletan, togoan bat gela barruan eta olako espazio zabalak eta nik uste denak esan deula, ojala hemen praktikak itia, ez? Hoi da, ez dela oiko nera ikuste guenari argazkitan, unibertsitatean ez dizkio gara ikusten olako argazkikan. Teoria baten bai erakutsi zikuten hemengo argazki batzu, baina gero ja ikustezunan hemen eta guk jarri ganan umien tokian ebaita toganetik kanbota, txirrista, amaga eta dako mostra, ume bat gehiago ezela sentitzen zela. Bai, baita ere justu, aipatu dezuena jostailuena, claro, ez daude jostailuak dena diela naturako elementuak, eta beti ere guk ikusi izan dugu, naturako elementuak erabili, baina, claro, hemen zuzenean ikusi dugu hola iteala hemen, eta posible dela aurrak hola lantzia landu berreko dana. Fondoan ideia bat dago. Haurrak zientzilari txikiak dira. Behatu, probatu eta errepikatzearen bidez mundua ulertzen dutenak. Jolasa ez da entretenimentua bakarrik, ezagutza eraikitzeko lehen laborategia da.